pertsonai ezberdinak eta haien bizitza ulertzen lagunduko diguten dokumentuak klik bakar batean edukiko diteula, azaldu nahi dizuet. Izugarrizko ekarpena da, herri mailan eta Gipuzkoa mailan baita ere. Animatu nahi ditut herritar guztik saltxeatzea hemen. Hau izugarrizko tresna da guretzat, gure iraganerako eta gure etorkizunerako. Hau ez gara bi edo hiru pertsona adituen ekarpen bat, bakarrik, baizik eta guk argi genuen, bai dokumentazio guztia guk bilatu ditugun kasik 12.000 horrez osatutako fondo dokumentala, gehi guk jakin dugun guztia edo jakiteko gogoa geneukan guztia herritar guztien eskura jarri behar genuela. Eta hor, badakizuek gaur-gaurkoz bideak oso anitzak direla, eta egia da paperak bere pisua dauka eta horregatik dagoeneko bideburu egin ditugu, baina argi geneukan baita ere proiektu honek eduki behartzula teknologia berriekin nolabaiteko lotura bat. Are gehiago kontutan hartuta memoria historikoaren zera hontan, mundu hontan, agian teknologia berriak ez daukatela halako garapenik oraindik. Eta aztertu dugu, gu bezalako elkarte oso xumeak, gurea lan militantea da erabat, eta elkarte xume bat gara, biztan da, eta bai bagenun ikuste genuen materiala bagenula, eta ikuste genuen aukera bagenula baita ere teknologia berriei kuku bat egiteko, eta zentzortan aliatuak proposenak bilatu ditugu, zituko lagunak, eta orduan hasi ginen asko posta eta ulertzen ze nahi genunein, baina azkenean emaitza hemen da. Bana izan zen, erraminta bat herritarrak dokumentazio guztia aurkitu ahal izateko modu erris baten, batez ere bilaketa erreztu nahitan, eta bestalde batetik aritza beha bai dokumentazio hau gestionatzeko bide bat eman.